aski. Bueno, hace horea gurea, irratiko lantaldearen diot, duela gutxi aukera izan nahi genuen, Ruper Ordorik handia, aurrez aurre, elkarrizketatzeko. Bueno. Torri zen estudiora, torri zen Ruper, torri zen bere estiloa, bere talentua, eta aipatzen gainen ez da, Ruper eta beste disko bat, eta kantuak, eta nondik, eta nola, eta zion. Etortzen zaizkit ba, oraindik ere, erditxu hundituta zio, baina kasi bitartekari lanak egiten ote zituen, edo etortzen zaizkit eta esan duen, begira, Ruperrek laster 70 urte beteko ditu. Nahi nituzke 70 horrela xarra. Ia ba. Eta nolabait bide hortan aurtengo EITB maratoia ere. Hau bakizu gero eta beto dune, Pentsa. Gero eta beto dunien. Bai. Horren alde nolabait, zartze, osasuntxu zartze, aktibo horren alde, EITB maratoiaren diru bilketa. Bizumak egiteko aukera ia zabalik da. Abenduaren 18an izango da egun handia, eta gogoan izan leloa ere. Bizi bedi, bizi poza, bizi bedi Ruper, eta bizi bitez, gure lehiakideak pasa gura! Aritz eta Lier, Jule eta Naia, Eneko eta Sara! Az eta Zoia! Baita, Aritz eta Lier, gurean, zazpigarren, zenbat final jokatu da? Lau edo. Pentsa, Jari gara neurri hartzen aldaketei edo? Bueno, a ver, ondiño goti ez dugu irabazio, así que ondiño... Kerdio Aritzek? Dinamika gusto harrapatuta, baina oindikan azken koxka hori falta zaigula. Hortxe, baina lanak fine eginez, 2.150 euro, zuenak dituzue. Ondo. Australierako hegaldiak. Ez, horrek ere. Garestitxoak izango dira, ezta? Pentsatzen, ez naiz jarri behar. Bueno, geroan ere izango da, temporada altua eta bajua. Bai, garesti dau. Bai, hor beti. Iru igual bai. Ba, bueno, ia, pixkanaka, gerturatzen garen. Biru, bai. Eta ja... Guk lagun bat eukidu bizitzenan? Bai, dordun etorri dirutze bat. Baina nik ere bai? Ez. Ah, bale, guk hausten guen. Ea, nahizen enteratu da, Ia Ruper Australian bat. Hori ba, ez joan, Eta buelta egiteko ere. Orduen pentsatu behar ondo. Bai, garesti. Maite duz familia, bai, baina ez ere, kontu. Zazpigarren saio baita, usatzen zaitarteka lehiakidekin ere, zuei buruz momentuz, ezagutu ez dugun datu bat edo zerbait horrela berria, beka, ba. Ba, behira. Baritzu prestatuta hau gaia? Ez, eske, hau prestatuta nakatzen, esaten nahi Durangotik gatozela, baina ni izatez lasartearra naiz, hori markatu nahi. Aitortza eta erreparazioa txalo bero. Eta baitare, gero Usurbila funditzen bizitza gurasoakan bizi dira, eta abadinon baitare. Lierren aurtzaroa abadinon. Benetan? Abadinokoa ere. Familia kosmopolita hori. Eskuminak abadinoko. Munduko herritarra gara. Hora, asko ez gara, Gipuzko eta Bizkaia. Gure munduan. Azortziko herritarra. Eta ez ameritu makala, mugitzea. Eta horren harrira, pues, nik itzaitotela bizkaieraz, normalien bizkaieraz, baina gero guraso gaztaetxien itzaitotela gipuzkeraz, inkonstienteki. Ba, dukaztu bipolartasun hori edo. Bai. Bai, aurrekoan ere aipatu zen izigun, ez da, aitona, mama... Ba, hori da, bereiztegu. Ja, batetik bestera. Eta da, inkonstienti, baina... Bai, hori oso politxe da? Noski, ba. Eta itzaitot emengo familisegaz eta dana, eta urteate gipuzkeraz, eta gero aldiz lagunegaz kuadrenta. Giluzten gipuzkera dara biltzuzuk? Ez, geixau... Ba, bizkaira. Hola segin hemen, ulertzen zaitut ni ere Portugalera iritsi eta... Orain ez zerratera, baina, bueno, gehien bat keinuak egite ditu Portugalen. Dena dela, ongi etorri bikote berriz ondo pasa. Ez, eskaz, geratu zaila. Bueno, txalo zeue. Bai, noski, txala. Iunetan nahi eze moduz? Ondo. Igual, eguna, dirurik ez, finale sailkapena lortu ez, baina saioan... Eta saioan ja neurri hartzen, ez da? Bai, ondo, gustora, ja pixka dinamikan esan da moan sartuta, eta berra, azkenengo pauso hori ingeinken. Zegoen hartin begustura? Bai, oso ondo. Ondo, ederto. Bueno, esan dugu, pulumpa egitasmoan zabiltzela, bai, bestelako begirale bai, non? Bueno, ez zitzaie, formatzaie, bantxe legazpin. Eta zer moduz? Oso guztua da. Umetartien? Ondo, hauek ez zian umek, Hauek, bezala, batxi bi. Orduen, gizontxuk nik ume deitzei ez baino ez di umek. Ondo. Publiko hau bezain zintzoa, zuo gazun lantaldearen? Bai. Ondo, nahi aztu belanien partikularrak eta moten? Bai, bueno, danian pixkat umiekin beti hor zer ikusi xaukan gauzetan, baina poliki. Umiek zaintzen be bai? Bai, etxa. Bueno, esan dugu, ja ikasketak amaitu berritan, bueno, zain, ez da? Lana ganorazkoen oize izango? A ber, esperuan pixkat. Ederto, gaur ze helbururekin, Miluzen? Bueno, lehenguan,
sokatiran eskasi lehinan, bigarrian hobeto, bueno, finalea jau ezkio, Badakigu gaur dala eguna. Badakigu gaur dala. Neskako kietorri. Eskerrik asko. Eta eneko eta zara diote eta guk iritsi nahi dugu baita ere. Bueno, Gabon, ongi etorri azteko eta behin, Mikote. Gabon, eskerrik asko. Oso ondo. Ikain, ondi gatoz? Ibarratik. Ira, Hombre. erikidetza, Diplomazia gure artean. Hombre, bai. Noski, betidaniko lagunak. Bai, txikitatik, 2 urteko gelatik, eta orain Gaur egun arte. Eta nolatan erabaki dugu Milu zela etortzea eta? Lagun batzuk animatu zian, eta esan zu, pues jungea Miluze grabatzera ez dakizta, eta bidatu ginen bat abestea itesak. Bai, eta ja erabaki. Gukere nahi dugu. Pasada. Eta hortxe. Zora, garri, kurrikulumari dagokion ez eta, eneko ikasi dugu Biologia. ados? Bai. Eta orain zabiltza, bi lekutan, leku egitako bat, berezia oso. Zabiltza, horeretan Eta artikutzan. artikutzan. Guau. Bai. Zein lekua. Guau. Bai. Ze misterio duen gune horrek. Bai, balbemendik. Gaur bertan bueltatu naiz. Bai, belaino artean eta. Bai. Zertan ari gara han? Han dago, Donostiko udalana da, Bai. eta dauka aterpetxe bat, azten zehar dago eskuragarri eskolentzako eta hola eskolatako umek tajuteko, eta gero asteburutan denontzako hori. Guen nuen festa, taller bat edo zen. Bai. Gauza asko egin ziren, baina lekua aparta da. Bai. Eta hor, azten zehar dauden umek, eskolek errepsarratzen dutenen, ni nago bertan, ezitzaile bezala berekin astea pasaten. Biologia ikasi dugu, Bai. ekitzaileari gara, pixka denetik, ezta? Bai, denetik. Udien dau erromeri ezagun bat. Bai, egia. Bai. San Agustin Hori eguran. da. Saraztu berriz? Ni artxibotan nabil, historia ikasi nun, eta Guau, Nongo artxiboan edo? oain oinati nabil, baina leku batetik bestera. Bai. Jo, zara, niri emota ostorrekin bidize. Bai. Ez, eta diot, zenbat galdera erantzun izango dituzu, artxibo artean, eta? Bai. Miluze proba konstante bat. Ondo harrakatu, ondo badezpada. Gainontzean, eskulanetan eta eneko, ikusi dugu. Zura lantzen edo. Bai. Bai? Hasi nahi zuela Ez naiz gutxi... ezen joaten ari, ezta? Ez, hasi nahi zuela gutxi egurtaiako tailer baten. Bai ba. Eta hor, erramitak erosi, ez dakizte. Praktikak egin nahi bai dituzu eta Miluzeko logoa edo... Guenikan trote pixka falta zait. Vale, M. Baina etorkizun baten M bakarrik igual, bai. Eta Sara, zu berriz, podcast zalea morratu antza. Bai, podcastak denbora guztien entzuten. Artxibo eta artxibo artean ari zaren bitartean, ez da? Claro, bai, eta horri biltzen naiz, bai, me encanta. Oso ondo. Ongi etorri Bikote, ez du Ni itxura esker. eskerrik honek, ondo pasa, gozatu eta zorte hon, noski. Eta sorte hon eta ia sakua eskuratzen duzuen serio, gauzak. Gu banatu, ja, ez da? Bai, mesedez. Oh. Miluzeko sakua 45.000 sortzireun da 50 marreto. Asko da hori. Publikoa ipatu beharrik ez, ja ez zita etorri gira hauek, ez zitzaile lanik egin beharrik ez dago. Igorreko eta ingurutako lagunak, arratiko lagunak hauek. Oso, eneko zara lanera. Eta zer aukeratuko zuia, zeuek lanien azteko? Gu fotokumetan hasiko gea. Zeuentzat, ederto. Aritz eta lierrentzat? Imintzioka. Ez, Oiez, markatu. Ikusi-makusi edo trigoaren berbak? Oia, triguaren berbak. Trigoaren berbak ikusi-makusi, June eta Nahiari. Edo finalera zuzenean Bai, batzu. zuen finalera. Aritz eta lier, bueno, esan dugu, sinonimoekin horrenbeste gozatzen duzue, gaur talea beste gara. ariketa bat, onomatopeiak, erabiltzen dituzue? Bueno, Bigarren afizioa. Bigarren afizioa munduko, Entzun, berria estilo liburutik ateratako onomatopeiekin osatu dugu taula, eta esan gure berriako lagunei zelan egiten duten estilo liburuarekin eta gauza askorekin Ze estiloa? Ze erabilgarria dan danontzat. Badenpora, gura izea Aritz. Griski klaska. Gura izeak? Zer? Klas. Telefono dei etena. Danga. Gura izea? Kliski klaska. Nola? Klis klaska. Telefono dei etena. Pu. Aize leuna. Firifara. Olatuak. Tranquili trankala. Gura izea? Klas. Telefono dei etena. Pu. Aize leuna. Firifara. Olatuak. Danga. Gura izea? Klis klas. Telefono dei etena. Pu. Aize leuna. Firifara. Olatuak. Gliski klaska. Gura izea? Klas. Telefono dei etena. Pu. Aize leuna. Firifara. Olatuak.
Trinkili trankala. Gura iztea? Furruz parraz. Furruz parraz. Ez duzu inoiz entzun olatu bat horrela? Furruz parraz. Ez, justo lan ez. Hauek beste barba dute igual berriak ontzat. Bueno, eman buelta bat hori. Punturik ez, tamalez. Atxekabearen onomatopeia, ez da? Dena dela. June naia? Bueno, eta naia bereziki. Gitar jolea. Bai. June, zuk instrumenturik edo? Ez, bueno, kuarentenan ukelelakin hasi nintzen, baina hor dago txartzen. Beste hainbat bezala, seguruenik, noski. Hementsi instrumentuak, musika tresnak. Txarangakoak, Trompeta, tromboia, tuba, sousafoia, saxofoia, txindatak, kaxa eta bomboa. Ozen kale gira. Demora, tuba, 3, sousafoia, 5, trompeta, Bat, txindatak, 6, bomboa, Zazpi, saxofoia, 5, tromboia, 7, kaxa, Lau, tuba, 3, sousafoia, 5, trompeta, Bat, txindatak, 6, bomboa, Zortzi, saxofoia, 3, tromboia, 8, kaxa, 6, tuba, 5, sousafoia, 6, trompeta, 1. bueno! Trompeta sartu da. Sousa. Egia esan, guk helikoia esaten diogu. Sousafoia, berria estilo liburuaren arabera, seguruenik. Bueno, bakarra trompeta, tru, 10 puntu! Hala egiten du, Zer egiten du taladro batek esate baterako, tru baino gehiago, ez da? Bai, ez da? Serio, eneko eta zaraz, Bai. ez esan nahian da, ja guarrazto bada. Eneko eta Sara, ni hemen txirritatxon arazuek zebedi kontatzen. Bai, Zaratak eta? Bai, ia ba. Bueno. Bertxu esateko pre? Ni haste naiz. Oinak eta hitzak agertuko dira. Eta bertxu, Eneko zeu hasita, Asteburuan arintzen, Zaizkit. aste barruko lo, Faltak. baldin esnatzen ez baldin, Banau. daratuluen, Zala apartak. aibizi lagun utzi, Itzazu. otxaketa, Zaratak. jendeak lasailo, Egiteko. direlako, Larun batak. Ondo? Horre... Silabak, talaparta, zarata, hori izango da igual. Lehenbiziko ere bai, bueno. Bost zuzen jarrita berroita gar puntu ibarrara. Ondo? Ondo hasi gara. daratulua, beste berbarak. Dagatulua, bai. Daratulua. Bai, larunba goizetan eta, mesedez. Markagailuan, ez dakit, daratuluarekin zuloa egin dugun edo. Lor ditzagun puntu batzuk edo. Bai, hartu lekua mesedez, Aritz Lier. Jun eta naia bestaldera. Denok ere beharrean garata, animo. Demora. Bai? Aparitz? Bogadio jan, potolo, Zer da? gorila. Gorila, Ez da gorila. Tximua, Artza. Ze hartz? Artza bambua jaten. Ze hartz? Panda, Bai. Etxea? Teiatua, Etxea margotzen, etxeko pareta margotzen. Ba, bai. Ondo. Hegazkina, Hegazti bat ikusi, hegazkin bat, Ez da hegazti bat, argik. Ez. Kusi. Zer da hori? seinalatu, Ez. piloto bat, Ez ikusi ondo. Zer da hori? telefonos, telefonos, Venga, itu dimena. Ez ezagutzen, Aritz. Seinale bat, Ete. Ba, bueno, zer da? ETV-ko... seinalatzen hegazkin bat. Zue, Miluze. Bi orokorra. ETV ez. Euskal Telebista. Aliena. Bai, batek Ete aliena. bai. Ete aliena. Joan zaigu ete bera burua. Ondo. Telefonoa, etxea, denak egin ditu, Aritz, dialogo guztia egin du. Bi, berroia puntu, zea zer. Bueno.
ben, orain bai gure estea. Hartu lekua, Jun eta Naia. Eneko Sara bestaldean. Opa Ibarra, Bai. Eta gozen, denbora. A ber, hartu, kafea egin, Ia, zer da bera? kamareroa, Kamareroa. kafegilea, Bai, kafea, bigarrena. etxea, Ilea, rizoa, rulo, Ez. rubioa, Bueno, vale? pelukeria, vale. Jovita, modeloa, rubioa, pertsona bat da. egin, hori. Naia, ondo ari zara. Ez bestea. Vale, ilea, rizoa, ile, rizo, rubioa. Hirugarrena. Txikia, kartzela eraman norbait, atxilotu norbait, eta poliziak Vale, poliziak eta? atxilotu, Eta poliziak atxilotu, poliziak atzmarkak hartu. Oso ondo. Atxilotu. Eta, tarteko hori? Norbait txikia, pertsona txiki bat, rubioa. Barbie Pampiña, Bai, Naia, nion gustatu hor makurtuta eta Pampiñarekin jolasean hasi zara momentu batean. Hori falta izaigun, Barbie. Eta gero eskuzabal Naia, atxilotu dute, eta bera borondatez, Bai, borondatez joan da atzmarkak usten. maitatzea bekatua bada. Atxilo, eraman azatela bezez. Bi asmatuta berda, baina punta batzuen. Eneko eta Sara, aritu gara entrenatzen eta? Bai, ongea, nire etxera etorria eta egon ginen. Bai, Bai, gaur arratsaldean imintzio batzuk. Bai, Horregatik eneko kaseran, ze proba eurentzat imintzioa, ja nahi zuen. Iritsi da momentua, erakutsi, entrenatutako hori guztia, Aliz eta Lier bestaldean. Hau itxita beti ere, hori zimesteko arauan oski. Denbora. Tripako mine, botaka ein, Ondo egin du. Zotina. sotina, Ez? korroskada bota, korroskada, Bai, bota, bai, alde egin bota. Ondo aritzen bera, bilatzen zozer, Urrutira ikusten. teleskop, bandera, mastilla, pirata bat, pirata, Ez da pirata? lapurre, Ez da ere? A ber, Non gaude, Sara? itxasontzi baten, Ez, itxasontzi baten ez. marinela, Ez da ere? lurra ikusi duzu, itxasoan. ikusi oso isla bat, Hirugarrena. Hirugarna, gidatzen, taxista, gidaria, taxista, Ez? gidaria, Gidaria eta? Argia bota. Ez? zer da? itxutu da argizengatik. Zer da, Sara? Atara Argazki bat bota. kontrol batean ate diotu argazkia. Polizia. Radarra. Radarra, behar genuen. Radarra. Momentu batean kutsa barruan ere sartu da. Bai. Txust! Horrela funtzionatzen du, radarra. Bai. Dago norbait barruan. Soroslea bandera gorria jartzen. Oroslea. Bueno, korroskada kalde egin digu, zer da, baina poso. Korkatu. Txarrarie. Hala, negon da, bat batek. Baso kontroletu igual aurreko da, hablan usain bat. Zesanik ez. Elgarri zeta betean ari bazara. Bai, bueno, disimulatu. Dena era. Aritz Lier. A ver. Etzai hori erogliri pasatuko, oso Nola ba? fina dalako. Bueno, Fina bere obra. Leheneko eroglifikoa denpora. Uretara erori da. Garagarda, Ez, garagarro. zer da? Cerveza. Ez, hablan orokorra. Kaña. Bai, Kañabera. bai. Kaña bat. B letra, kaña bera doa. Kaña bera. Ondo. Berta? gero korroska da kalde egin. Ia bigarrena, denpora. Ezin da eskuinetik. Hau Bai. aurreratu. Bai, Zer da, hau Lier. urrea eta keinu kimikoa behar dugula erakusten du simbolo horrek, eta hau, kasu honetan, aurrun, hau, re notara doa, hau, rera, eta tu. Aurreratu. Aurre hartuta Lier, nabarmen. Ondo egin puntu. Ondo. Jone da naia. Jara peroglifiko zeuentzape, eta lehenengoa, denpora. Gela honetan egoten da, bai? Hasi? Eserlekua. Ez. Nor da? Dut gusten. Ez... Uf, oso ezaguna da.
ez. Erlojua, Futbolari bat, mito bat. Pele. Ele. Pele eta pelle, ekenduta pel, epele pel. Ze, barre publikoak horrela dago diseinatua. Epele, pel, Epele epele, pel. pel. Lodi, diga. Bigarren eroglifikoa hau pasu dek, denpera. Gaur espada. bihar. Biharamunean. Segi? Biharamunean. Ez? Venga, nor da? Buka behar da, baina. Ua. Nor da? Nor da? Ai, Amaiera zein eman behar diogu? Ua. Ua, bai. Aita santua. Ez. Bueno, gastronomian nola hoi bai. Sukaldari arzak, bi arzak, Ezak da. eta aurrun, kasu honetan alderantziz, izpiloan dagoelako, ua, bi arzakua. Bi arzakua. Gaur ez bada bi hartakua. Nahi bai. Martxa. Punturik ez, martxa ondan punturik ere ez. Lastima. Eneko zara. Dio bitarteko zer, asmatzi lortzen dugun. Lehenengo eroglifikoa, denpara. Bisitatu nahi nituzke? Bahamak. Barikuan. Bai, oso ondo. Barioren zeinu kimikoa ba, eta ama batzuk behien, Bahamak. Ondo. Egon zara, Eneko? Ke ba. Artikutza bada nola baita, ez da, hemengo... Ia. Bai. Temperatura ere. Hori, ez dentasuna. Temperatura Bai. euria, ebrilitroak, iguala. Eneko eta zara bigarrena denpara. Zenbat erosiko ditut? Do, mi... Bai? Do? Mi... Do... Do, meka, do, mi... Do, zer da? Dozen, do... Bai? Dozena bat. Bai? Aha. Do... Ikusten dugu tapera deuka volumen hori, dozena bat, oso ondo. Bikain. Egun puntu ibarrara, hau da, hau. Bikain, eta aurrera egin aurretik, idazki, Juan Mari Arzak agertu zaiguta. Bai. Eskotan aipatzen da, belaunaldi arteko pizka transmisio hori. Ze garrantzitsua, Amonek, bereziki, Aiton Amonek, kozinan behar bezala erakustea, hortarako ere, esaterako. Hori da, ganera, etxeko zaporea. Kroketa horiek eta albondiga horiek, eta guri prestatzen irakasteko behar ditugu gure zaharrak osasuntxu eta luzaro aldela. Eta horren alde, gaurko aurtengo beto esan da egite maratoia. Hori da, entzun, zuk begizek itxita, aman zeo zer da badakizu amana dana. Bai, noski. Eta hori seguru beran amana zana. Bai. Orduan oso garrantzitsu da, aman errezteti, bai. Sukalde, beraz, zuek badakizu, ekarpenak egin. Maratoiaren alde eta hori esan da, Aritz Lier! Aurrera. Komo gainaren bila? Ezakit poztu edo negar egin. Zein izan zen New York hiriaren lehen deitura? New London, New Dublin, New Amsterdam, New Manchester? New London. New Manchester. New Amsterdam. Yeah. Berbere, harrak iritsi ziren da ara. Bokala? Bai. Ba, igual lapurtxuketa, hasieran, Ba, hombre, noski ba, ez da giro. Gero... Ba, gero beste kontua da, New York baina. Hasieran ikusi egin behar. Aritz Lier entzun? Arriak batu zubi batera iki, erortzen zaigun arte. Ez gara, ez zertan lehenak, ez honenak izan urteak labur. Kantu honek behar ditu kriskitinak. Txaloka ez garaziko. Ze kantuk? Zafiroa, diamantea, urrea, kristala. Gorka Urbizuren berrienetako bat. Diamantea. Diamantea. Kilate Bera be bai. askokoa. Bai. Bokala? Zenbat demoraldi ditu Goenkale telesailak? 16, 22, 26, 32. 26. Jode, hace argazkia, Ua. 32. 22. 22. Ondo? Bai. Bokala? Edea dao. Esaterako. Aurrera? Bai.
Ze futbol txapelketetako ere serkia da hau. Txapeldunen liga. Championsa! Ondo. Oso ondo, bai. Jendelena, bokala? I. Beran etxino nintzen Londresen, Jimi Hendrixen albuen dau, Jendelen etxie. Benetan? Benetan nabil. Jendel zan bere sasoian, igual zaura alturekue. Kriston gizona. Tipue. Eta beran, hoi esan txiki-txikize. Daina, zuze pasaten damen. Ulertzen zaitut jendel. Itxe zabila lo, alan, altzata, sasoien ustezelako lan, onazala Iseriketaren zat, eta... Haulako ye. Jode. Jendelen etxien zuen ikusten. Gero, bentsa, Zora garria. Ze lanak, Jimi Hendrix albuen, Ura ezan da etzen egon asko. Baina eskatu nahi duzue? Oindikan beste agatzen da, ez? Bai. Baina, bakizu. Ez dakit postu edo negar egin. Antartikan Tinderren match egitea lortu dutela jakitean. Ja, zeote da pinguino bat, edo ze... Usai horrekin. Ondo! Oso, no? Komo baina? Durangora! Puntu batzuk, berritugu. June nahi eta bigarren eskuak dio... Azte galbana. Ze presidenteren aurpegia ez da agertzen Rushmore mendian. George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt. Theodore Roosevelt. Erro batea? Franklin D. Roosevelt. Ondo. Bokala? A. June naia, aurrera. I want to break free. I want to break free. I want to break free. Zer abiltzen du Freddie Mercuryk abesti honen bideoklipean. Lehorgailua, kafeontzia, xurgagailua, autoa. Lehor- Ez. Lehorgailua. Jende asko, Errebotea? Xorgagailua. Noski. Ona. Bai. Talako titi punte bat zuela. Ondo. Da bigote hori. Bokala? E. Ba, ez zaparra dat, aurrera, June naia. Zein da irudian ageri den postrea? Arrautzesnea, krema katalana, arrozesnea, mamia. Zer da hau? Zer da? Krema katalana. Ai. Zerana, kris, da barrure. Eta bokala? I. Saiakera edo aurrera? Aurrera. Bai. Ba, entzun. Ara ditzagun eskuan giltza eta laia, gariz eta burdina lantzeko. Zer, barkatu? Ba, zeitz eskutatu dugu, Oskorriren abestinoetan, Bizkaia eta Laia bidaia garaia. Lantzeko... Garaia. Errabatea? Bizkaia. Gariz eta burdina lantzeko. Bizkaia! Urrak berdin dira. Aztea eta jaia. Bokala? O. Aukera eskatzeko. Eneko eta Sara, saiakera edo ez? Bazken erronda, June nahi eutxi, komodina jokoan. Urdinaz gain, ze kolore du Flickerren logoak. Arroxa, beltza, berdea, horia. Rosa. Ondo. Azken bokala? Eta? Azte galbana. Sakelekoaren memoria beteta daukat eta ustu egin beharko. Bai! Ona! Komodina, oso ondo! Eneko eta Sara! Arrantzatu ditugu, puntu batzuk errebotean eta ia komodinare lortzen dugun. Hauxe, hirugarren eskua, osasuntxu jateko asmoan eukan, baina... Beti neu, hau. Bai, gertatzen da. Bai. Zenbat satelite ditu Martek? Zer dio biologoak, bat, 2, 3, 0? 3. Bi. Ondo. Bokala? A. Eta entzun hau? Oso ona, Nor da, kantuan? Aiora Renteria, Miren Arbaiza, Amaia Uranga, Sorkun.
Elduna... Amaia Uranga. Sorkun. Ba, Ona. bere bakarkako ibilbidean. Ba, ezta? bai. Bokala? Eneko Sara. Hauai. Ze herrialdetan dago Chicxulub kraterra? Mexikon. Mexiko. Artikutzaren tankera, ez honek. Bokala? O. Hori izango da, dinosauriok eta... Zer dio enekok? Desagertu zinien, bai, hori Hoi izango da. da, bai. Enekok dio nik esaldi askatu nahi dut, gero biologia klaseak gero. Aurrera? Geologia da hori. Bai, ahora. Egia da, Biologia be, bai, barkatu. Gozoa nago. Bai, dana. Urrengo galdera. Eta zueteno urgazita atera zenuten handik nekez guk euskarazu zergatik ez. Behar dugu bertsio hau, Opa, dimentsu. Guau! Norena da, jatorrizkoa. Imanol Petxigari Urko. Imanol. Urko. Euskaraz. Beste estilo batean. Zergatik ez. Buah, maravilla. Holtzaren iberan atzetik, Ai, Urko, superfana nahi. Bokala? I. Osasuntsu jateko asmoan eukan, baina... Hortxe aukera? Koiko zolorea. Bai? Ez? Ez. Nahiko lan, Eneko Sara, azken aukera hau, Ze fruituren barietatea da Royal Gala? Zagarra. Ba, nabarmenen. Ze glamurra izenak, Vale. Ondo? Bokala, azkena. Ez den gelitzen. Bai. Orain bai. Bai, Ozkaiuko azalorea zuritik beltzera igaro da bere alakoan. Ahí está. Bai, Txukuna dago ja azalorea. Bai. Komodina, bikote! Ba, bakoitzak komodina eskuratu eta puntuetan aldea. Adi dana, 280. Eta komodina Durangol, Urretxu Antzuolen 250 komodina, Iruren 250 komodina, Ibarra. Sorte honon guztioi, zein da zuzena dator? Aritz, Lier, zeuek erantzuten hasi, eta lehenengo errondan, 3 kidez osatutako musika taldeak dira. Thatchers, Txopet, Putasamak, Mirua, Lamiak, SSS, Nasker, Borla, Lukiek, Kenzazpi eta J. Martina. Thatchers. Eta azte diru. Borla. Thatcherseko Martin tartean. Mirua. Kamiseta soinean duela. Noski. Makin Maitan eta Malentxo. Lukiek. Ze honak hauek ere. June Naia, Lamiak. Xavier Arrazola, Xavier de la Fuente eta Ander Aramburu. J. Martina. Bartzena Aizpak eta Javi, ora juria. Ez. Laukide dira hauek. June Naia, Txopet. Santutxuarrak. azken erantzuna, komodina daukazue, Komodina. tarrizkatu barik. Putasamak, 150 puntu, Ibarrara. Seguru zarete. Musikatik letretara bigarren errondan William Shakespearen obrak dira. Romeo eta Julieta, Hamlet, Priamo, Otelo, Iliada, Macbeth, Antonieta Cleopatra, Coriolano, Tito Androniko, Lear Erregea, Virgilio. Deskartea be egin daiteke agian. June Naia, Romeo eta Julieta. Hamlet. Bada, ez da? Bada. Macbeth. Ondo. June Naia, Virgilio. Antzinako Erromako poeta zen Virgilio. Eneko Sara, Antonio eta Cleopatra. Tragedia historikoa. Lear Erregea. Tragedia bat. Otelo.
irakaspenak eman behar zituzten. Sasoiko antzerkiz Bai, sasoiko ez da propaganda hortarako. zen, ez dau telebiziorik. Jentik ez daki irakurtzen. Zegoen miluzerik, Ez pentsa. dau miluzerik, pentsa. Aritz eta Lier. Nola bizi horrela, bikote? Komodina. Tito Androniko bere lehen obretako bat. Eneko eta Sara? Priamo. Shakespearen Troilusan Cressida obrako pertsonaia baten izena da hau. Azken erantzun zuzena? Coriolano. Zeilia da. Homerorena da, agian? Eh, Hau pasuek! 150 puntu. Aritz eta Lierren markagailura. Hirugarren errondan Bilbon daude. Eneko Sara, zeuek hasita. Zubizuri, Zaldi Zuriaren zokoa, Londres Hotela, Artium Museoa, Artxandamendia, Pabellon 6, Vistalegre Zezen Plaza, Itxas Museum, Txabarri Jauregia, Kalton Hotela, Kasilda Iturrizar Parkea. Zubizuri. Irriztatu gabe. Gu ez, Artxanda, mendia. Eskurik, Ezaguna. eskurik. Bai, bueno, Kontuz. Ione naia. adostua bada. Pabellon 6. Bai. Orain Test teknikoak. barrizten, Bai, ez da? bai, zarra, bueno, barrizten leku zoragarria. Vale. Zaldi Zuriaren zokoa. Baduzu eia bisitatzeko aitzaki honekin. Iruñean dago. Leku ederra benetan. Bai. Aritz eta Lier. Karton hotela. Zemat gau bertan, ez da? Batera ere. Nik pasadoz? Bai, Bai. Jode. Ione naia. Kasilda Iturrizar Parkea. Aten parkea izena hau dena, bai. Itxas Museoan. Bai. Zederra, albuen gabarri, Txabarri Jauregia. Moioa plazan. Eta Vistalegre Zezen Plaza. Bai, ez da, eliminazioz ere. 150 puntu. Durangora. Eta markagailuak onela geratu dira, 580 Durangon, 150 Urretxu, Antzuola, Ibarra 5, naukazuek. Iune eta naia. Alegindu gara ba, eh? Saioa zetan ere aipatu dugu. 3. saioa, kaso gaur finala. Hor gafaudu esan dunean, ja. Bai, ez zenun esan behar. Bueno, alere gafetasunik ez dugu aipatuko, ez da? 3 saio polit izan dira, edo? Bai, oso gustora. Zuek pozik egindakoarekin? Bai. Zena dirutxu afari baterako edo, Bai. eskuratu ez izana, baina oso ingu ez programa dela, honak eginda. Eskubaloi taldetik izendatu beste pare bat, eta Hori da. egin dezatela Bai. afarirako 3 eurek. Ados? Hori da. Ondo, bikote, mila esker. Agur, kirbat. Aurrera minuzen. Aita semeak indartxu. Bueno, Gioko- kostata. No, aitak ez dakiena semeak daki eta bestaldera. Hori bai. Bai, ez da, zuen alde. Bai. Ibartarrek berriz, No? ze, lanak fino egin da. Hombre. Lehenbiziko saioa, eh? Bai. Diot, eskotan leku hartzen ere nahiko lan izaten data. Eroso, Bai, oso. Bai, ondo. eskain. Oso talde ona du Ibarrak. Zertan? Sokatiran. Arikoak zarete zuek? Ez. Aurten ongea oso Baino- tentatuta apuntatzeko. Beti da hor. Baino Beti eskuerta. dago aukera, A ber, ez, beti ez, baino... Oraintxe dago aukera sokatiran jarduteko. Claro, egia. Egia da. Tira, Bai. Buruz, noski. Eta erantzuten lehenak zuek izango zaretela jakinda. Beraz hartu lekua, eta guazen, sokatirara. Denbora. Ze izen du Europar Batasuneko presidenteak? Boldermeien. Von der Leyen. Bonderlei. Bai, sartu da, bai. Ze idazlerena da 100 metro eleberria. Seizar Vitoria. Ikain. Zenbat soka izan ohi ditu kontrabaxuak? Paso. 4. Nola deitzen zaio zirkuluaren aurrez aurreko 2 puntu erditik lotzen dituen lerroari? Diametroa. Diametroa. Eta nola du izena, oin berean lore, ar eta emeak dituen landareak? Paso. Monoikoa. Zein da etxean bakarrik filmeko aktore protagonista? Paso. Macaulay Culkin. Zein da karbono dioxidoaren formula zientifikoa? CO2. Bai. Eta zein siglaz ezagutzen da ikerketan nuklearrerako Europar Kontseilua? Paso. CERN. Zein da simetria hitzaren antonimoa? Asimetria. Asimetria.
Ze hiriburutan dago Euskal Herria irratiaren egoitza. Bilbo. Iruñean dago, Bilbo sartu da aurrena. Garunaz gain, gorputzeko beste zein organotan dago, ventrikulua. Bihotzean. Bihotzean. Ze irlatan jaio zen Ulises, Odisea obraren arabera. Kreta? Itakan jaio zen Oñatiko zen musikariena da, ez da posible, kanta. Ruper Ordorika. Noski boa. Zein mariskal naziri deitzen zioten basamortuko azeria. Rommel. Oso ondo. Nork aurkezen du Bai Pasa magazina Euskadi Irratian? Paso. Olaia Urtiagak. Zein da, 24 zenbakiaren 125. 6. 6 da. Eta zein kiroletan aritzen da Laurian Lizar Baigorriarra? Errugbian. Errugbian. Ze aktore da Kill Bill sagako protagonista? Mel Gibson. Uma Thurman. Zein hitz erabiltzen da italieraz agur esateko? Txao. Txao! Eta hori esan dago dugua! Polita, bueno... Dios, polita ez da izan, zuentzat, baina txao! Eta... Ondo gelitu da. Bai. Bueno, zaren, eko ze moduz? Oso ondo. Ondo sokatira, txukuna egiten bai? Finalerako zailkatu ez, baina miluzen aurrera jarraitzeko bai, eh? Bai. Hau pasue, Oiko dut. eskerrik asko. Hau! Errutinazaleak, antza? Gaizki oitzen. Lehen aurrekoan aipatu nuten 5. saioa, 5. finala izango da. Alegia. 5. finala. Bai. Erne. Ez ginen espero, Ja, hori ere beti aipatzen dut. Akaso gaur iritsiko da zakua? Bada garaia. Bada garaia. Benetan, gu banatzeko presa. Ia ba. Banatu nahi ditugu lehen bailen, erne, 55.000 €800 banatu. Zapakea. Nik egunero Bukatu. Pentsa. Egunero, Nik, eta ez da populismoa, Publiko honi, egunero, 50.000 €. Haupa, agatiko laguna. Etxekuei deialdi egin, gurekin bat egiteko, eta ia programari amaiera zoriontxua ematen diegun. Lierra, hitz. Ze amaiera ederra izango luke. Ipuinak. Azte zinez. Zakua banatuko bagenu. Biluzeko plazan. Bueno, lehen esan dugu, antzerkia sasoi baten bazala, irakaspenak egiteko eta propagandarako eta barre erabiltzen zen, tresnetako bat, Shakespearen sasoian nabarmen. Umen ipuinekin gertatu izan daulako zeo zer. Izan dire irakaspenak emateko, ipuintxuek eta gero bakoitzak bere ondorioak atara behar. Bezikasi batzuta. Galdera egingo dugu, ipuin oso ezagunak. Guztiok dakizkigun ipuinak datoz. Gure galdera da, edo behintzet nabarmendu nahiko genuke, bertsio originaletik gaur egunera agian aldatu direla. Gaur egun, gure umiei ez diegu esaten marijaia behar egiten dela, minik ezartzeko. Ipuin batzutan, protagonistak, bestakit, eta asmatzen nabil, hil egiten ziren eta bar. Ez zuten amaiera ona, gaur egun horrela baldin badabe. Zorte hon Lier eta Aritz. Amaiera zoriontxua dute, betitik, bertsio originaletik. Denpera. Rapunzel. Txano Gorritxo. Pospolo saltzailea. Berunezko soldadutxoa. Ahatetxo itxusia. Hansel eta Gretel. Posteko astia. Ederra eta piztia. Amelingo txirularia. Intxaur auskailua. Edurne zuri? Egiaztatu egingo dugu, jatorrizko bertsioan amaiera zoriontzua duten ipuin klasikoekin gabiltz, 3 akats bakarrik. A ber, hau ezakit. Rapunzel? Ezakit. Bestaldea. Nik bestaldea, nahiz batzen. Ozeko astia, bultatzen da etxera. Ederra eta piztria. Baina... Amelino Gorritxo, Posporo saltzailea uste tiliten dela. Hau ez, baugak izu? Ez. Da bestaldea.
Eta, Hemengo txirularia? bakizu, Ez. lau. Labakatx. Mugitu ditugu 3 eta 3 zian. Osa, bate igual da ondo eta bi gaizki, ez dakit. A ber, berriro. Txano gorritxo, pospro txatu, hau batzen motzea. Bueno, lehen onbaitu. Hau, zizna. Bai, ejan zer eta errete, bai, gauzeko altu da. Intxorroskai da. Pasa ez taldea. Eta ez dinde mugitu, oso lagatzea. Bai, Vale. Denbora, liderretaritz, urrezko galdera. Zaitzuk dira zarrenak denbora. Zarrenak diren biak. txano gorritxo. Bueno, hemen. Ez, soy de esto de Disney. Agaiz, venga. Tatetxoa, venga. Zer? Bueno, saiatu gara. Idea hondik ez. Aldaketa bat izan da Melingo txirulariarena. Eta ez ezko eremura ekarri dugu. Hau jaskik behin hemen aipatu zuen, Bai. oso traumatuta, ezagutu zenuenean, maiera zein zen, guk uste genuen umeak bueltatu egiten zirela eta bat. Ez ni banekin hasieratik eta oso ondo iruditzen zait, bale, ados. irakaspenerako. Gu ginen kontrako uste zutenak, alegia umeak itzultzen zirela eta bar, ez? Galdetu nuen, bai hau, azkenin umedanak hartzen dauz eta eraman, arratoien modu. Bai. Dalanak ez, gero umea bueltatzen. Bertsio barrietan, ez da txarto amaitzen. Egokitu da, baina Baina originalean bai. umeak baitu Eta eta ez ditu inoiz bueltatzen. Pospolo saltzailea, Pentsa maiera, umea kalean hotze ziltzen da. hau negarra egiteko da. Eta ipuina bukatu eta, bueno, ondoloi. Nola, ba? Ez ezko eremuan, berunezko soldadutxoa. Irudia oso poetikoa, baina tragikoa aldi berean, ez da? Soldadutxoa eta dantzaria elkarrekin sutan urtzen baitira, maiera. Oso ondo, umiek etxien ja lotan egongo dira, ez da? Bai. Neot, ipuindanan spoilerrak ez Ja. egiteko. Gaur egun tabletekin eta ja. Bueno. Bilaketak egite. Edurne zuri, zer, amaiera ona? Bai, ez? Printzeak edurne zuri esnatzen du, eta pozik bizi dira, betiko. Hori kontua. Zenbatera arte, oriontxua hori ere ikusi egin behar, harremana eta... Morreatzen diren bitartean. Hori ondo. Gehiago da, historio... Baina menpekotasun barik. Hori ba, harreman sama bada, bai. Baina printzea bizera toksikoa bada, edurne zuri atera hortik, Historio originalean, gainera, erregina maltzurra zigortu egiten dute hil arte dantzaraziz. Dantza, beka, hil arte. Intxaur auskailua. Benetako printze bihurtzen da, xaguen erregea suntxitu ondoren. Bai eskoremoan ederrata piztia. Bai, ederrak piztia benetan maite du, piztia printze bihurtzen da, eta zoriontsu ezkontzen dira. Orduen ezin zera maite mindu itxusi bategaz. Hori ba, ze ikasi dugu, ez da? Maite du, baina horrela ez, Egin pare bat ukitu hemen, eta gero ja... Abeslere zera, lodize zera, targalduen bizera. Txarto. Txarto. Desikasi. Ozeko aztia, zer gertatzen da, hemen? Bueltatu iten da berriro, ez? Etxera, ez? Nor? Dorozi. Dorozi? Bai? Hala da, bai. Toria maiero nada. Etxian, lanera. Oso esceptiko gu, ez da? Baserri zen lanien. Igual hobeto zen. Lasai. Hansel eta Gretel, bai. Sorgina botatzen zuten, zutara eta ospa, aitarekin lasai bizitzera. Ordaindu gabe. Noski ba. Adin txikikoak zirelako. Ez dut euren hilketa. Ez ba. Ordaintzen. Ahatetxo itxusia. Bai. Ahatetxo hazi eta zizne eder bihurtzen da. Hau da irakaspen ona. Ja, oraindik denbora dagoela, alegia. Oraindik denbora dagoela, zuk pentsatu harren esara la politxe denbori Zizne dagoela. izan Bai, edo zeurezko dagoela, bai. Ziznetzea. Txano gorritxo. Ondo maitzen da? Bai, otxua.
Txoa hil eta tripatik gano Atara eta... amona salbatu eta nahi. Teistaria, eta... Eta animalistek zer diote? Bai, eskoremoan zuzena da, Txanagorritxo? Erne? Historia originalean, Jan egiten du. Otxoak, Amona eta Txanagorritxo jaten ditu eta bukatu da. Hala. Eta irakaspena da, Amarien kasu. Hori da, bestela Otxoak jango zaitu. Amarien kasu. Eta Rapunzelen kasuan, Rapunzelek printze itxua bere malkoekin sendatzen du, eta betiko pozik bizi dira. Bitu, anekdota txiki bat kontako etzutie, gure lagun batek antzerkia egiten du, tumientzat antzerkiak sortzen ditu. Eta Txanagorritxoren bertsio ofiziala, Bai. bada, Txanagorritxo hiltzen dala. Eta etzioten... Antzesten utzi. Bueno, hor egon zan, bueno, gaur egun ezetz eta polemika egon zan, nor? Eta jasik dio, zote den pixka bat obea umetatik ere, horrelakoa gertatzen dira. Ilaskik dio, larun de berroita €100 Lier eta Nitz, momentuz, bikaindoala finala, eta eurrezko galdera banatzen dugun. Zarrenak diren biak, zeintzuk diren galdetu dugu. €1000 jokoan. Berez polita da, Eta urrezko galdera asmatu, eta €1000 irabazita, etxera joan ziren. Ondo? Bukera polita. Oso. Txanagorritxo. Charles Perrault idazleak, 1687 idatzi zuen. Idarik ez. Bestea zarragoa da. Beste zarragoa. 1284tik. Ateak badaude, Vale. €1000 gordetzen ditu, ahatetxo itxusiak, Lieraritz, urrezko galdera, zuzena da. Ameliko txirulariaren. Lier eta Aritz, ez da akaso amaierarik zoriontzena izango, baina 2600 € irabaztia badituzue, eta bihar beste ipuin bat idazteko aukera ere bai. Apazue! Eteko egia esan, oso pozik gaudela zuet bestalde